miluzera, Iliaski, parrandara atera, eta zenbat jende gerturatu, eta denek gauza bera. Joan beharra daukat miluzera. Hori esaten duten guztiek izen emango balute, lehiakideak dauzkagu 8 urtetarako, igual, 2050 Eta hemen jarraituko dugu. Denek esaten egate gero gauza bera, hori bai. Bikotekidea faltatzait. Eta ez dakit ari gire miluzez, edo nirekin ligatu nahian otzera biltzen? Zuek etorri, Horia. etorri esan eta egin. Etorri lehiatzera miluzera, eta bestak beste, agian, veteranoen lekua hartzeko aukera izango duzue, Julen eta Estin moduen, ja, dirutxue, 851 euro. Julen, Esti, gabon, ze moduz? Julen, hasi zarete pentsatzen, zer egin diruarekin eta horrekin gauzekin? Neuk dut bidaitzu betin. Nora, Esti? Ez que donora, ez da dure. Julenekin? Zeuser. Bai, Julenegaz. Eta Julenek zer bino? Hoy naiz oso salia. Oñatiarrak oso oñatiar, ez da? Baina bidaiatxu bet, Ba, sakrifikako naiz, du hori. Ondo. Sakrifikako nahi. Ez da abia puntu hona, Bietorri egite. Hori da. Egon eta bainat, bestetik, Gabon. bi anai, novela bat ere batzen, gero pelikula ere egin zioten, eta orain bi anai hemen mihilu zen, ea finalera lehenbiziko zeltzeko aukera daukazuen. A ver. Ados, animo bidoi. Eta bi lagun. Ainhoa Teneko ze moduz? Ondo. Bueno, Ainhoa Teneko hemen guk historia luze daukagu atzetik. Ainhoa bestak beste aurreko miluzen, Erlantz eta biok izan zineten, esango dugu errekor guztiak apurtzen egon ziren bikotetako batzuk, bestak beste zaku handi bat bera, mara. Bai. Zemat, 23.000 euro. 23.000 euro irabazita, gastatu zen dituzten, miluzen... Bai. Pero oraindik ez, igual. Es que no eres eritxi. Eta, bueno, Eneko Arasolo, abarkaz, bertsolarize, Eneko zeu egon zinen? Bitu benitzen gogoratzen horren beste? Neu begon itzen bai. Luze, labur? Hain luze ez. Eta hiru programa gongintzen askorik ez. Ondo. Baina arrastu izteko neiko. Bai, ez da. Erto. Zelan animatu zarete? Ainhoa Eneko? Bueno, Potojoran bertso eskola Bilbon. Zuek zarete... Joseba Agutire bazkideak. Eskolako. Bai, euren jarraitzaileek oin momentuetan. Bai, ez da. Gu bezalaxe. Euren fanak oin momentuetan. Zorte, non, bikote, ongietorri miluzera. Eskerrik asko. Eta ea gaurkoak ere arrastu hauzen duen, nolabait? Aztera goaz! Bueno, esan digo zu Fernandan ibiltzen zara lasko. Egunez, gauez? Honena egunez hasita gauez bukatzea, Bat edo beste? Gauez orduan. Bale. Bai, gauez. Ez di Julen zuek egunezko parrandien zale? Julen zu? Ni bai. Bai. Aukeran. Bai. Gau apur bat, ez di? Zu? Bai. Bale. Ez di, basu ez maira zau? Bai. Bale? Aste pare osatzeko gaua hitza izenburuan daramaten abestiekin egin dugulako jolas eta zeinenak diren. Asmatu beharko dugu, ez di prest? Bai. Denbora? Gauaren erregina. Zezatek. Osondo. Gauerdiko bibolinak. Kentzazpi? Ez? Dantza gaua. Dupla. Osondo. Gau urdinak. Kentzazpi? Bai. Gaua. Hola, Salvador. Osondo Julen. Gau iluna amaitu da. Zutagar. Gauerdiko biolinak. Untza. Haupa, hartu leku estin. Sekulakoa! Hai, martxa hartzea gozta, baina behin hasita taula guztia. Ez abestu. Ez? Mi luzeren bat begire egongo. Baina hauek, dantza gaua, hori horrela da. Nahizunen. Dupla eta Messielek Crep, zeberez da Juantxo Arakama, baina ez izen hori hartu zuen, hori ondo lotuta, gauerdiko biolinak untzarenak, gaua Olatz Salvadorren kantua, Kentzazpirena zen gau urdinak, 2005ko kantu zoragarria, gau iluna amaitu da Zutagar, eta gauaren erregina, eta zuek ere bai, 60 puntu! Gehiagi arriskatu gabe. Kontuz. Hitz solteak abestuko ditugu, bai. Iban bainat, bueno, ze moduz, azteko prest? Bai. Da pareak osatzen eta indartxu gatoz gaur? Bai. Osondo, bainat, ez dakinik altxorren bat izan zuen umetan edo? Ba, ni dakidala ez. Esan, nire anaia. Bai. Politxak gatuko zen, Eta lurperatuta eta holan altxorren bat eta ez, mapa baten, isa batekin eta... Nire anaia, lurperatuta, imaginatu. Tarteka bai. Baina, hartzuleko hemen, zedez? Apurtxu bet,
Bueno, altxorraren bila joango gara, ez bereziki baina uarteetara bai. Uarteak izango ditugu alde baten, eta uarte hauek Euskal Herriko zein herrik dauden. Asmatu beharko dugu. Guazen, denpora. Santa Clara, Donostia. Bai, San Nicolás, Zarautz. Moiarri, Zarautz. osondo. Arroka Borobila, Gorliz. Biakatx, Dunbarriak, Biarritz. Kontuz. San Nicolás, bota? Tira, erdi galduta ibili gara, baina bi arrantzatu ditugu azkenean. Falta. Moiarri zarautzen dagoelako, jendea bertatik saltoka ere aritzen da, sekulako altueratik. Dunbarriak falta ditzaizkigun Hendaian, San Nicolás Lekition, Bilano izenekoa Gorlizen, erensuge baten tankera duelako, Arroka Borobila Biarritzen, eta Santa Clara bai Donostian ondo erantzun duzue, beraz, uartetik, 20 puntu! Ondo! Ni bai maitemindu nintzen Dunbarrien aurrien. Bai? Norekin? Ainhoa Teneko. Biekin? Maite minutik. Pareak osatzeko unea. Nor zengo da Maira? Neu? Eneko hartu leku mesedez. Bai. Leku izenak izango ditugu alde baten, zeri buruz ari diren leku izen horiek bestien. Ondo ikusi, eneko baten bat edo, errestxu edo bada azteko, zeuek kalkulatu. Badatoz eta, denpora. Abuztuaren 91. Historia. Osondo. Aiztogile. Lanbidea. Bale. Txoritokieta. Animaliak. Donestebe. Erlijioa. Haupa Ainhoa. Malerreka. Erliebea. Haupa. Eta Mendoza. Klima. Hartu lekuen. Eta nabari da, kaso, aurretik ere miluzen aritutakoak direla hauek, ze patxadaz eta ze zuzen denak eman da, Malerreka erliebearekin lotu dugu, malda handidun erreka delako Malerreka, Txoritokieta, errenteriako mendi hegazti mordoa dagoelako hemen, hortik animaliak, Donestebe noski erlijioarekin, abuztuaren 31 eta historia, iria errezutenean kale hori soilik geratu zelako zutik, Mendoza eta klima, mendi hotza esan nahi duelako Mendozak, eta bukatzeko, Aiztogilea lanbidea da noski, 60 puntu! Oso, ondo! Bai. Zeukan bere zautasuna. Zeukan? Ondo. Dena ondo pentsatuta, gauzak horrela hobeto egiten dira. Baita imintzioak ere. Esti? Zer hori joango zara, maitxora, oso ondo, hartu lekua, esanakoa. Pentsatzea komeni, denbora ere ez dago gehiagi beraz, Julen Zubizkor, eta hortxe lau kontzeptuak, denbora. Arrazki hasteko, Txinatarra. ez? Mukua. Bai, oso ondo. Okia, oso ondo. Bigarren marrazkia, Liburua. Taula. Asensoria. bai, Igogailua. oso ondo. Bidea. Karretera. Ibilaldia. Txaranga. Venga, bero. Ibilaldia, txaranga, banda. Nantzariak, desfilea. Oso ondo. Trogarri. Haupa esti oso ondo, Pertsona. Berandu dabilena. Lehengo pertsona, zarra. Venga, bero. Txikia, zarra. Oso ondo esti. Baserritarra. Jode. Oso ondo hori zara, Oso Esti? ondo, Bai, Julen? Historia aurrea. Bale, bai, bero. Ez da tortio neandertala. Neandertala. Neandertala.
oso ondo. Baina, marrazten oso fin, imintziok ere bai, esti? Eta imintzioko oso ondo. Desfilean nola ikusi Da dugu. neandertala? Pasadan modelo izatetik neandertal izatera. Oso ondo. 3 bikain 60 puntu zuen markagailura. Bai. Bi anai zuekin, Ibon eta Beñat, nor doa Maira? Ni, oinguen. Ibon joango da, naia... Eta gana antzagako Nagusia. zile Beñat. Bai, antzaga. Bai, Bai, nabaritzen da naia zarila. batzuk esatik gute bai ez, eta bestiak ez ez, así que... Dan hori, Bai. dan hori. Bai, ezta? Zuri bai, niri bai, dan hori. Bai. Ea hemen antzekotasun hori nabaritzen. Ea ba, denbora. Agintaria, diktadura, arbitroa, Alemania, Hitler, Ez, agindu, esklabuak, ez. pultsera, alatu. Ea marrazten, Bale, ondo. Kablea, entxufea, Bai, ikain. ontzia, dilistak, bero, arroza, irakin, janaria, bero, tamorra jolea, venga, bero. batukada, Bai, No, Hitler, agintaria, arbitroa, ez, epailea, ez. agindu, jefea, lotuta esklabua, Ez, saiatu beste moduren batera bestela. agindu, gidatu, agintaria, hartu lekibon, udaltzaingoa. Eta egia da, badaudela udaltzain autoritarioak, Hitler bestekoak ere ez. Batzuk zorrotza dira, baina... Taperra oso ondo zegoen be bai, dilistak eta baina taperra zen, ontzia besan dugulako. Baina ondo, batukada Ibonek garria mugitu gabe, Bai, hori da. Garria mugitu gabe, baina balio izan du 40 puntu. Eneko eta Ainoa barkatu ondo azitarete, orain jarraitzea komeni. Nor jarriko dugu, imintzioka? Neu. Ainoa bera, oso ondo hartu lekua, nahi duzunean. Eta Eneko, mendik bota proposamenak, Bota. Bota, saiatu. Bero hotz, lagundu alizateko be bai. Hori da. Ea nola moldatzen garen, hortxe kontzeptuak, denbora. Agintaria, polizia, udaltzaingoa, bai, kotxean udaltzaingoa, aparkatu. Udaltzaingoa multa jarri, izuna. Bai, Oso ondo, bikain. pelikula guztia ikusi dugu. Bai. Ainoa bikain. Ea marrazten. Liburu bat, testu bat, rejilla bat, Ez, Kontu ze denbora. harina Ainoa. etxe bat, liburu bat, Ez, Ez da liburua. bandera bat, ez. Begira, ate bat, armarillo bat. Bale, Mailua, oso ondo. Joder. Burua, hilea asko. Peluka, oso ondo. hilea ordea, peluka, bai. Oh. Venga, Aino. Ez esan bestera bat. Kareta bat. Itxasontzi bat. Ainoa, ez dago denborarik mangoa. Aurreratu naiz txistera. Bai, egia, Barne zebein txistea. arrautza zela eta beste modu batera marraztu eta esan dugu mangoari ez diogu bigarren aukerarik emango. Baina oso ondo. Mangoa eskara iritsi, beste irurek bai, oso ondo 60 puntu. Mundial. Oso ondo. Eta hitz eskutuak asmatzeko momentua iritsi da gure hirugarren proba. Eta Julen esti, nordua Maira. Neu. Ze galdera esti. Nola, ba. Zeure bidea hartuta. Ze Juleni joateak pereza ematen dio. Bai. Bidaiatzeako bezala ezta. Julen hor dau, Bai. asmatzeko gogoz. Ba hortxe hitz eskutu hoiek eta txandak asmatzen ditugun. Denpora. Artza, Negua, zuri, paso. paso. Panda. Musika, Trompeta. sartu, Aurikularrak. borobila, Baflea.
Zuloa. Bombo bat. Erdian. Altabosa. Paso. Disko bat. Hanka. Besoa. Erdian. Sakila. Itxaron. Gure psikologoak ez esango luke. Bai, hori da. Zakila ikusten duzue leku guztietan. Leku guztietan Bai. ikusten ditugu. Ze belauna zen, Belaunerainokoa zan daiteke, baina ez dakit. Bueno, punturik ez, lastima. Eta hor utziko dugu. Alerena barmen aurretik, Ibon Beñat, hitz eskutuak behar ditugu, puntuak pilatzeko nortu maira. Baina, hartu leku emezedez. Bortxe, ezagunak ere agertuko dira, txanda pasa egiteko aukera, harin joatea komeni puntuak biltzeko zauek ikusi, ze estrategia erabili. Bai. Denbora. Ez? Esan? Itzen bidez. Bai, etxean, Jolastu. igotzeko, Astensoria. bestea, Eskailerak. Osondo. famosoek, Izarrak. boligrafoarekin, Sinatu. izena, Sinadura. Firma. Bi jarraian, bai. Autografoa. zapatilak, Zapatak. altua, Botak. emakumeek, Takoiak. Osondo. irakasleak, Irakatsi. agendan, Apuntatu. atzo, Oharra. Ondo. txili, Solosea. Hartu leku mesedez. Chili Peppers. Pikanti, ondo? Eta sekulakoa da, Ibonek eta Beñatek atzokoari ze zuku ateratzen diote beti. Jakin dezakegu ze ohar izan zen, irakasleak emandakoa? ez, atzo ginen baita, Praktikatzen egun pixkat. eta barra. Wow. Atzo orduan da, entxeatzen aritu Atzoko ginenean. programa eta etxea jutean praktikatu genuen eta... Irakaslea, atzo oharra. Bai, bai. 60 puntu, oso ondo, Eta presioa bestentzat, hemen jendeak entxeatu egiten duela etxean, Ainoeneko, non praktikatzen zuiezu? Kazantzokizen kontzertu baten bitartien edo? Leku askotan. Aldan lekuen, ez da? Horbe bai. Ondo, nordu maire. Neu. Hain nortu leku mesedez. Hortxe, hitz eskutuak banaka joan beharko, behar duguna da, agarkaz agertzen da hitza. Orduen, sinonimoa da zeuek esan, hitz zuzen hori behar dugulako. Denbora. Jaietan, Festa, Etxebarria, barrakak, Bai, Ondo. jaietan, txosnak, musika, arenala, jo, eszenatokia, programan, taldeak, aldatu. egiten, Aldatu. kontzertu bat. futbola, Samamez, Messi, Barcelona, Aduriz, aurrelaria, Vale. No. natura, mendia, Hartu leku hainoa mesedez. Pinudi bat, Eta makina bat kontzertutan izango zineten elkarrekin, seguruenik, horixe. Gainontzekoak haren alat, eta taldea, eta zuzenekoa, eta errepasatu ditugu, kontzertua falta, baina dena den, bi zuzen emanda, 40 puntu. eta markagailuei begiratzeko momentua, 120 puntu Julenek eta Estik, 120 puntu Ibonek eta Beñatek, eta 160 momentu Zainoak eta Nekok. Interesgarri, Interesgarri. Momentuz, markagailuak. Eta trigoaren berbatoz, eta markagailuak oso berdinduta. Albada norberen ari eutxi, betikue albade rebotean zeo zer arrantzatu. Julen urduri, Bai, bai, Animo, Lehenengo taula dator, zeuena, guazen, denpora. Gizon burlatia, isekaria, Gernikan. burmentxa, Gizon burlatia, isekaria, Gernikan. Keskosoa. Ibon, Gizon burlatia, isekaria, Gernikan. Sinosoa. Arduraz beterik dagoena, Leitzan. Aldarre bekatu. Arduraz beterik dagoena, kezkosoa. Leitzan. Prestegon ondarroan. Ailarte ibili. Inozoa, Santa Grazin. Burmentxa. Larruaio, Lasarte horian. Ñaka egin. Egun sentia, Aezkoan. Argi astea.
Gertu Hurbil Mungian. Paraje. Aupa! Eta Bilboko publikoa hasi da berotzen, Eta idolo erreferente berri batzu dituzte orain, akaso momentuz taula guztia osatu duzuelako, 100 puntu bikote! Bigarren taula bezauentzat. Lasaitu dut abadator, denpora. Funtsik gabekoa Eibarren. Lastoutxa. Negartia Bastanen. Txarranpina. Funtsik gabekoa Eibarren. Lastoutxa. Negartia Bastanen. Malurra. Inoa? Funtsik gabekoa Eibarren. Lasto gutxa. Negartia Bastanen. Matraka. Funtsik gabekoa Eibarren. Lasto hutsa. Negartia Bastanen. Muskindua. Iguina Nazka Ermuan. Enpagua. Elgorria Hondarribian. Txarranpina. Zorigaitza Saran. Malurra. Ibilera narratxa duena Busturialdean. Gambelua. Ondo. Dena dakien ama hartinan matraka. Ondo. Eta John Gongek esan du azkena ez ote den sartu. John Gong nahiko zorrotz etorri da. Eneko, gero pasako dizugu bere telefonoa. Bai. Bost asmatu dituzue, 50 puntu. Psikologo bat behar du, bai. Psikologo bat behar du John Gongek, bai. Ze bera antxe dago, Bai. horrela makila hartuta, bera jotzen du gonga eta gero aztu egiten Ez du da. lagunik egin nahi eta bar. Arazo bat auka. Hirugarren taula. Eta arazorrek eneko du izena. Hirugarren taula, Ainhoa Eneko zeuentzat, konbeni eustea. Ainhoa prest? Bai. Denpora. Sinoa hegoaldean. Zer? Sinoa hegoaldean. Txabarra. Sinoa hegoaldean. Sosometra. Julen? Sinoa hegoaldean. Aramua. Sinoa hegoaldean. Loloa. Ibon? Sinoa hegoaldean. Apeta. Armi arma zornotzan. Sosometra. Sinoa hegoaldean. Apeta. Armi arma zornotzan. Aramua. Zozoa luzaiden. Loloa. Kaikua etxarrearen atzen. Sosometra. Inoa? Hegoaldean. Bora! Txagarra. Zen kaikua. Eta punturik ez dugu banatu azken honetan, akatsaren ondotik, bat ere punturik ez. Eta markagailuak onela geratu zaizkigu, Julenek eta Estik 120 puntu, 220 Ibonek eta Beñatek, Ainhoak eta Enekok 210 puntu. Eta ze ederra izan den, baina laugarren saioan, bukatu dela Julen eta Esti bikote, zuen abenturatxoa. Oso pozik, Bai, guztara. Sekulako lana egin duzuelako, Bai, bai, baina arte. bai. 891 euro da dituzu irabaziak. Esti, Zer moduzko esperientzia, Esti? Ondo, Julen? oso ondo. Oso politia. Zango txegu jai lagunei etorteko. bai ez da? Bai. Erabakitzeko nora joan, diru horrekin. Hori, Ez, etorri ona. Viajera gu. Hori. Baina nora joango zareten, esan nahi dut. Erabakiko duzu, ea Bai. bueltan berriz ere topo egiten dugun, Zorte honik asketekin, maitasunerekin eta miluza Hori. izaerarekin. Plazer bat izan da zuek ezagutzi. Segurako Eskerrik asko, bikote. bikote. Eskerrik asko, Suerte! Aurrera egin aurretik aitortza txiki bat hemen ilazki. Zer? Atzo izan itzen Decathlonen. Ah? Bai, ze berritu barritut. Kirolaria zaralako. Bai, berritu barritut golfeko makilak, ze ikusi duzu gaur. Torren naizela jantzita. Bueno, bizi berri bat hasi dut. Jate badaukat, eta golfean ari beharra daukat orain, noski, hala egintzen duelako nolabait mitoak. Kontua da, Decathlonen ikusi nuela kartel bitxi bat bertako makinetako batean, zera zion, Euskara zerbitzuz kanpo. Eta berago, lanean ari gara zerbitzua, bueno, lanean gaude, jartzen du, lanean gaude zerbitzua hobetzeko. Kontua da, makina bertan, euskerazko aukerak, ez zuela funtzionatzen edo, baina esan dute Decathlonen euskera oro har dagoela zerbitzuz kanpo. Zan dut, zerbitzuz kanpo dago hor, baina ia golfeko makina hartu makila eta eman nion makinari, azkenean. Ezen ezer gertatu eta oso ondo daude denak, baina makinak jarraitzen du zerbitzuz kanpo beraz Decathlon. Hori da. Konpondu hori, Hori da. Bigarren fasera goaz. Zerotik hasiko gara. Markagailuak zeroan jarriko ditugu. Ainhoa ugarria da. Bai, orain arteko puntuek sailkatzeko balio dute. Ondo, gustora, Ainhoa? Bai, gustora bai.
Eneko gustora? Bai. Pizka bat aserre orain, Igual. Ez. Gustora eta gust hartuta, eta bitu orain beteranuen lekuen. Ibon eta bainat. Bai. Ondo? Bai, Ondo, bale. Az gaitezen soka horiek pixkanaka luzatzen, eta horretarako puntua pilatzeko definizioen txanda. Ibon eta bainat, banaka arituko gara, ea zenbat osatzen ditugun. Ados? Bai. Denbora. Betazalertzetan pilatzen den malko lehortua. Makarra. Bai, bakearen aurkakoa, Gerra. gerra. Ezpatak ahotik sartzeko gai dena, Zafarra. ez? Ez. Ezpatak sartzen ditu, zarritik bera, zirkoan eta fakirra da hori. R traktorea txakurra esateko zailtasunak dituena. Erremerrea. Bai horixe, guzti zuzena ez dena, ez pazara erabat zuzena. Berorria. Gertu, probatu berekin hasita. Belarria. Ez. Belorria. Ez. Bihurria da, Bihurria, guzti zuzena ez dena. 10 oineko krustazeoa. Karramarroa. Bai, eta beste norbaiten itxura hartzeko jantzia. Demoraz kanpo esan duzu oso apeka. Mozorroa. Lau asmatuta, 40 puntu. Zigara puntuak pilatzen. Zigara, Ainhoa eta Enekoren txanda orain, estreinekoz definiziotan. Prest, biok? Prest. Ea denbora. Bizkaiko mendebaldeko eskualdea. Enkarterri. Zuzen, gertaera baten adierazpena. Berria. Bai, Notre Dameko konkordunaren bizilekua. Non bizi zen? Notre Dameko... Zehazki... Idea bez. Saiatu zerbaitekin ez? Kanpandorrea. Ez da sartu, zenbati dantzan mugitzea kostatzen zaien atala, Gerria. gerria, bai. Txomin Artolak berea lurra bezain zaharra zela zioen. Aberria. Hori da, Haziendaren paradisu berdea, non egoten dira gustora? Hazienda, Mendian, baserrian, kortan... bi erre, larrean. Jan ondoren urdailean nabaritzen den garraztasuna. Bihotzerrea. Bai, hori sartu da. Hori bai. Bortze denbora, eta 5 asmatuta 50 puntu Ainhoak eta Enekok. Osondo. Hieroglifikoetara goaz. Ibon Beñat, zeuentzat lehenengo hiruko sorta. Azteko prest? Bai. Etxien eta zelanen saietzen da hau? Etxien emateu errexago dala. Bai. Gehonet hartzea eta komplikatuitea. Orduan deialdi egin Euskal Herriko gazte guzti etortzeko. Hoi da, bai. Probatzeko bertatik. Hoi da. Osondo. Ibon Beñat, lehenengo hieroglifikoa dator, denbora. Garestia da. Barru... Nola itzea, panpinak, ez dakit. Lehoiana, garestia da. Bai, izen hori. Eta gero? Ez. Ke ba. Aukera garik geratuko gara, matriuskak. Matriuskaren erdia, matri, pelikularen erdia, matrikula. Garestia da, matrikula. Hala da, Beñat? Horantxe matematika ikasten hasita. Bueno, nire kasuan ez. Itxi horri orduan. Oso ikasle hona zarelako, adibidez? Bueno, bai. Ai, Bai, ordaindu egin benetan. zute, matrikula? Bai. Txalo bero bat. Edo lagundu edo, klaro. Horren oso aldekoak gara. Zalantzari Bai, da. bai. Ederto, Ibon Beñat, badator bigarrena, denpora. Non dago baitzurra? Golade. Gol bada erantzunan esati? Golade. Gol? Goldeatzean, ez. Goldeatzean. Goldeatzean. Golde... Aitzura, golde atzean. Aurrean. Goldea aurrean. Golde... Goldea de aurrean. Golderen aurrean. Goldearen Goldearen atzean. gol bai. Eta A izkiaren atzean D. Goldearen atzean. Gertu ibilizarete, Ai, Txen guruan. hirugarrena bai, bai ala bai. Badator, denpora. Putzuan ikusi dut, Dorredoka.
Dordoka. Dordoka, oso ondo. Do. Errerekin dor. Do, karekin dordoka. Oso ondo. Esan zenuten, txakurrak ez, katuak ez, dordokak? Bueno, hori... A ber, ez ezi gustatzen, baino etxean eukitzeko, gero kanpoan bai. Kalean bai. Kalean bai. Dordokak kalean bai. Bai, fauna eta flora bai. Putzuan hobeto. Bai. 30 puntu. Kalea dordokaz beteta, imaginatu. Okay. Ainoa eneko zegoen eroglifikoek. Zemoz? Oroitzapena eta? Gaztetan bai, ez da? Ainoa orain ikusiko. Orain. Eroglifikoa lehenengoa da dorzuena be? Guazen, denpora. Bidea erakutsi ziguna. Ekiz kanpaia. Ekiz... Zelan, esan gu. Anda, kanpaia. Bel, bider bel. Bel baderantzuna ezati. Ekiz bel. Ekiz zer da? Letra bel. Ekiz bestera batera? Isabel. Bale. Ospe, bai. Betiko zelantza. Orekate ekiz edo orekate isa. Ba, isa. Eta Charles hirugarrenak nola esango luke kanpaia? Osondo, Isabel. Bada espada. Belari be Isabel ekitzotu leku bidea. Hori da. Bidea erakutsi ziona eta zabaldu ziona. Kutsi dazu bideakoa, Ze monarkia zaleak ez direnek esango dute, nola bat? Isabelek. Hori da, kutsi dazu bidea, Isabel. Bale, lehenengo bai kostata. Ia bigarrena, denpora. Izugarrizko zarata atera du. Petardoa. Bale. Zehaztu altzen de bai. Petardoak. Petardoak, bai oso no, petardoa. Bale? Poteo zaleak, orduan. Oso. Baltza edo zurize? Segun ze ordutan, bakotxa. Ze ordutan zer? Segun segaz, bai. Zer ordutan zer? Egueriztan zurille, da iluntzietan baltza, eta... Bertxotan aritzeko ez da lagunik onena igual, edo bai? Bertxotan aritzeko lagun onena asko, baina ardau ez. Ardau ez. Beste guztiak bai. Beste guztiak bai. Hirugarren eroglifikoa beba dator, denpora. Zein gaizki jokatu duen? Paitasana. Ate. Bale? Atezainak. Osondo, osondo. Ate. Eta zainak ikusten zion deian, atezainak. Ondo? Eta hauek denak sartu dituztela, Atezainak ez duz ere eginik izan, 90 puntu lortuta. Oso ondo. Bale, esaldi bihurretarago da. Esaldi bihurriak orain, Ibon eta Beñat. Oain eman behar dugu egurra. Bai, hori da. Entzun duzue? Ainoa eta eneko orain eman behar dugu egurra. Ez da bisua, da inbarko benuken gauza. Animo, autoanimoak. Bai, hori da. Bikoteen arteko tensio puntu hau, pasagabe, baina tamainan ondo dago. Antola dezagun lehenbizikoa. Denbora. Carlos. Bai, Carlos. Bigarrena. Nafarroako. Erregeak. Lege. Hau. Lege. Bereziak. Babesteko. Ez lege bereziak. Atera. Zituen. Edari hau babesteko. Bai. Nire menez betetako txaloak. Beti ere. Bai, ez da? Ez da erreza. Ze pozia dauden. Pozik mantendu. Igon Beñat, ondo? Hori ikusle fin. Ados. Bokalak orain. Denbora. Ez da. Atletikeko. Ko, eta beste bokal bat? Ez atletikekoa, baina, txarra. Da, txarra. Baina. Etxera. Baina, txarra. Ez da txa. Txerri. Ez da txe. Txuria. Txuria da. Zizan gara, Gertu? Ez da atletikekoa. Arizarete beste pista txiki batzuk ere gordetzen. Eskara gaiga pintxoten, bai. Ea ba. Komeni denak osatzea. Denbora. Edari preziatu honek. Ez. Oi. Ez. Amabi. Ez. Edari. Ez. 10,5. Gradu. Ez, 10,5. Eta. Amabi. Gradu. Inguru ditu. Inguru. Oi. Ez. Izan hoi ditu. Edari preziatu honek. Bai. Izan hoi ditu, edari preziatu honek sartu da, bai. Izan hoi ditu. Bale, ulertu gara. Bai. Oso ondo. Ondo. Eta azkena. Zer erreza, Horrenbeste. Ondo mutilek. Ega zenbakiekin ondo modatzen direla, eta azkenerako ikusi da hori. Ea bokalekin zara moduz. Denbora.
Blan... Ez da Blan, aurretik bokal bat. B eta gero, ba, oso ondo? Valenciaga. Valenciaga. Eta... Lekuan. Ez da, ez aurretik bokal bat? Eta al... Ez al. Ol... Ez ol. Lekuan. Elkano. Elkano. Baina. Baino. Ezagunagoa da. Ezagunagoa da. Eta Elkano, hortxe geratuko gara, pista hona da. Bai. Bi asmatuta, zuen markagailura 60 puntu, eta arrastoak. Ibon Beñat, Carlos Bigarrena Nafarroako erregeak lege bereztiak atera zituen edari hau babesteko, 10,5 eta 12 gradu inguru izan ohi ditu edari preziatu honek. Zer da? Duetan gaude, hartu hau txakolina, eta bukeran Elkano eta Valencia agertu janez, txakolina esango du. Txakolina esango dugu. Ikus dezagun? Bai, oso! Eta Beñatek zioen, duda nola, zalantza, non dago zalantza? Polita izan da, Ibonek emozioa emana izan diola. Daukagu argi eta bar. Bueno. Valenciaga eta Elkano baino ezagunagoa da erregina, hau. Ondo. Komodina, eskuratu duzue. Ondo. Hainbat eneko, esan dute egurra ematera zetozela, komodina lortu dute. Ea zuek orain, ados? Lehenbizikoa antolatzera. Denbora. Lehenengo. Barrikada gainditu. Lehenengo. Oztopoa. Lehenengo. Gainditu. Behar. Izaten Ez behar. Behar duten. Oztopoa barrikada da. Barrikada? Da. Izaten da. Izaten da, hori bai. Guztiak erabili behar direlako. Eta komeni txandaka joatea, segidan azten magarata oker. Gero denbora galtzen data baina. Zuzen, eneko ondo? Ai. Ega ba, eutxi horri. Bokalak orain, denbora. Urtero. Herri batek. Bateko. Gazten. Ardura izaten da. Ikuskizuna prestatzea. Primeran. Nabari da, SMS-en belaunaldiak eta hor. Zelan? Zelan burue? Gero ez da hobeto. Begira, hau ere beste bikoteari egurra ematen, gero ez da hobeto, oso ondo. Antola dezaguna? Hori esan barik, baina bai. Demora. Zuberoan. Ez. Bezala. Ez. Duela. Laureun. Urte. Bezala. Ez. Duela 400 urte. Antolatzen zen bezala. Ez. Duela 400 urte. Egin oizen. Bezala antolatzen da Zuberoan. Josi euskara. Zeneko? Argi ikusten izan dut, da gero lainotu ina. Gero lainotu. Hemen ez dago ezer argi, guk ontzat ematen dugun arte. Bokaletan lehen oso fin, ea orain. Demora. Kantinersa. Buameak. Pitxu dira protagonistak. Bereziki. Pitxu dira protagonistetako batzuk. Oso ondo. Hor beste ezagutza bat zegoen, Aitzaki barik hori da. Kantinersa. Lau asmatuta, 120 puntu. Ainoeneko zuen markagailura. Lehenengo gainditu behar duten oztopoa barrikada izaten da, urtero herri bateko gazteen ardura izaten da ikuskizuna prestatzea, duela 400 urte egin joizten bezala antolatzen da Zuberoan, Kantinersa, Buameak eta Pitxu dira protagonistetako batzuk, zer da? Maskarada. O Pitxu jo, ikus dezagun. Bale! Eta honen bestez, markagailuetan Ibon eta Beñatek 130 puntu, Ainoak eta Enekok 260. Komodin bana! Bitaleentzat, bale. Soka neurri bikoitzekoa alde honetan. Baina ikus dezagun zer gertatzen den, Ibon Beñat prest erantzunak erantzuteko egoki. Zeuekin hasiko nahi, adi danok, adi etxekuek be, soka tira dator. Guazen, denpora. Zein hilabetetan izaten da astelen tristea? Paso. Urtarrila, zenbat urtetik aurrera kontsumitu daiteke alkola Euskal Herrian? 18. Oso no. Ainoeneko, denpora. 1980ko hamarkadako zein urtetan sortu zen Euskadiko orkestra? 83an. 82an. Zein izkiz identifikatzen dira Hungariako matrikulak? H. Oso ondo. Gain. Supersan, Eta erantzun oker asko ere ez gara entzuten ari, beraz soka ez du.
Ibon eta Beñat, zuen txanda orain, animo. Denbora, zein da Ekuadorko hiriburua? Quito. Zondo. Ainhoa Beñat, denbora, zein aldizkari zuzentzen du Lorea Agirre kazetariak? Jakin. Osondo. Eta jakiteak sari hori du, noski, denbora geratu da. Bi taldeek dituzue komodinak, gogoan izan badez bada. Minutu terdi eskas oraindik ere sokatiran aritzeko. Ea ba, Ibon eta Beñat, zuen txanda orain. Ibon, denbora, zenbat dira klasikoen bildumako ipuineko txerrikumeak? 3. Osondo. Ainhoeneko denbora, zein herritan dago Iruñeko aireportua? Noainen. Osondo. Mutilek, denbora, zertan bustitzen dira normalean txurroak? Txokolatean. Osondo. Sokatira bizia ikusten ari gara, Oraindik ere nabarmen Ainhoa eta Enekoren alde puntuak 128, 252, 77 segundo aurretik. Ea ba. Denbora, zein zen Pablo Picassoren lehenengo abizena? Paso. Ruiz, Garizumaren aurretik ze festa ospatu ohi da? Inauteriak. Osondo. Minutu bat, eta 5 segundo oraindik ere aurretik. Markagailuak berdintzerako joera izan dute azken txanda honetan. Ibon eta Beñat, horri eutsi egin bertzaio, Denbora, zein Euskal Futbol taldetako presidentea da Amaia Gorostiza? Eibar. Osondo. Ainhoeneko, denbora, Eusko Jaurlaritzako zein sailetako buru da Gotzone Sagardui? Osasuna. Osondo. Ibon Beñat, zeuen garagoaz, denbora, zein atz altxatzen da autostop egitean? Ezpurua. Potoloa. Bai, lobia, potoloa. Peatz hori altxata, zuzen ere esaten da noski, eta erantzuna zuzen eman da, egia da soka bezaldera bideratu duzuela orain, Ainhoa eta Eneko, badago errenta oraindik ere, gogoan izan, 26 segundo besterik ez, komodinak erabiltzeko daudela, Eta erabiltzeke, gainera, zuen txanda orain. Denbora, zein da Europako batasunean gehien hitz egiten den hizkuntza? Frantsesa. Alemana, nola du izena Ipar Euskal Herriko euskarazko irratien sareak? Guri irratiak. Euskal irratiak? Zer jaten dute arabarrek San Prudentziotan? Barraskilloak. Osondo. 26 segundo eta aipatu dugu, naiz eta oraindik erabakita ezer ez dagoen, komodinak hortxe daudela jokoan, eta momentu honetan, sokatiran lehenbizikok gaur, Ibon eta Beñatek nagusitasuna, 216, 274. Animo anaiok. Denbora, Baiona eta Angelurekin batera zein hirik osatzen du BAP metropoligunea? Biarritz. Osondo. Eta momentu honean etorri da erantzun zuzen hori, haze tentsioa 20 segundo besterik ez, eta Komodinak 10 erabiltzeko aukera. puntu inguruko aldea, komodinak erabiltzeko, hori da, Ainhoa eta Eneko. Ainhoeneko denbora, zenbat lagunek osatzen dute dupla taldea? 2. Osondo. Gaur bantza, helburua da, komodinek ez erabiltzea. Dena dela. Ibon, Beñat, zuen txanda. Denbora, Europako zein herrialdeteko matrikula da HR? Komodina. Osondo, Kroaziakoa. Bat erabili dugu, 13 segundo besterik ez, eta 20 puntuko aldea, Ainhoa Eneko, gogoraraziko dut, ez bada, komodina hor dagoela, Ea ba. Denbora, zein da urrearen simbolo kimikoa? Komodina. Urre kolorekoa, komodina bera ere, erabili duzu azkenean, eta azken 10 segundo hauetan erabakiko da, Ibon eta Beñat, soka hori nora gerturatzen den gehien. 213, 167, eta esan dakoa, 10 segundo. Eta komodinik ez orain, emozioa bai, galanta. Ibon Beñat, denbora, zein lurraldetan dago Eskuernaga izen ofiziala duen herria? Araban. Osondo.
4 puntuko aldea. Eta 5 segundo. Besterik ez. Ainhoa eta Eneko, ea azken aukera hau. Denbora, zer egiten da sagardoa upeletik hartzerakoan? Txotx. Zer da hau? Zer da hau? Ez da, Sekula ikusi dugun sokatirarik... Estuena, 2 segundo bikote, eta sokak berak erabakiko du zer gertatzen den. Denbora, zein hiritan jaio ziren Elluia Ranaiak? Logroñon! Eta denborak libratu zaituzete markagailuak onela edo delako Ibon eta Beñatek 200, Ainhoa eta Enekok 190. Gerra estua ikusi dugu gaur, Ainhoa Eneko bikain, sokatira bikaina mundiala ikusi dugu, hemen txagauz kariketa egiten. Zemur joan da, Ainhoa Eneko, estrainaldia. Ondo, bueno, hor, ez gara oso abile-bili, momentu bat baina. Baina beste momentu askotan, bai. Hori ba. Gustora, Miluzen? Bai. Ondo Ainhoa, etorri izanaz, tamutu ez, ezta? Ez. Eta broko Miluzen beste aukera bat, bai. Eskerrik asko, bikote. Mila esker. Eta bia nahi, Ibon eta Beñat gaur bai, azkenean, heldu zarete finalera, 200 puntu markagailuan zenituztela gainera, hoiek euro bilakatuta. Estrainekoz, zuentzat, etxera eramateko moduan 200 euro, eta gaur finalean, zakuan jokoan, 7.415 euro! Gure antzerkia ikasten, zeo zer, dantza ikastaroetan. Gutxi entzeatuta egoan, baina borondatea eskertzen da, bai. Esan dute eurek, zakuaren bilagoaz. Kolorekin jolastuko dugu, koloreak herrialdeak, banderak eta eremuak 3 hauek. Horia, berdea eta gorria. Besan dugu, koloreak eta herrialdeak batzen ditugunean, banderak datozkigu burura. Ondo Beñat, aurpegi alaitu zaizu? Goatzen naiz, Anaia eta Zodeik banderetan oso ondo biela. Eta... Anaia falta zaigu hemen, baina... Hirugarrena falta. Baina bere omenez, eremuak horia, berdea eta gorria izango dira, eta agertuko diren herrialdeak, ia zeintzuk diren, bat hor lehenengoa. Irlanda. Berdea lana jatxu. Bai, berdea. Esakatuko edo? Oso argi antza gainera, Hau haingoz bai. Urrengoa dator. Saudi Arabia. Horia ez? Berdea gorria? Saudi Arabiako banderaren koloreak. Bai, Emiratos Árabes. Behar ditugu. Emiratos Árabes, ja. Emirato daude. Saudi Arabia nik bai berdea. Berdea eta letra txurik. Bai, venga, bai, berdea da. Urrengoa dator. Norvegia. Norvegia, gorria, fijo, bai. Gorrira, bialdu dugu. Urrengo herrialdea. Malta, nik Malta. gorria, fijo, da... Eta daka gurutze txuri bat, baina fijo gorria, bai. Gorrira, bialdu dugu. Urrengoa. Yemen. Nik gorria esango nuen. Fijo, ez dakit. Ez, baina nik gorri, osea... Gura nahi hau deiengoa etxean, Nik gorria, osea, intuizioak ez dakit gorria, zui? Ba, gorria, venga. Eta estela berdea, nire nuen esango. Gorrira, bialdu dugu Yemen. Urrengoa. Nepal. Gorria. Izango da. Seguro? Bai, seguro. Vale. Da gorria urdina eta txuria. Vale. Hola, irukiak bezaz. Yemen ez dakit seguro, baina... Aseus. Eta azkena, Dominikar Errepublika. Gorria.
horian, berdean edo gorrian kokatuko dugu. Bai, uste dela txuria gurutzea eta gorria urdina, uste dut. Oseke bai. Vale. Urdina, ez gorria. Dios. Dominikar Errepublika gorrira. Bidali digu. Zemuz? Baina asko zueto. Ni pixka galduta, geografia kontuak eta baina. Ustet denak ondo daudela eta Yemenekin zalantza dakat. Bueno. Baina, bueno, ikusiko da. Ni ez dakiz esan. Irlandarekin hasiko gara, agertu da eta argi ikusi duzue berdean. Bainat, bai? Bai, ziur. Berdea dauka, Irlandako banderak? Oso ondo. Beste bi kolorez gain, zintzu dira? Berdea eta... Ui, berdea. Txuria eta laranja. Txuria eta laranja. Oso ondo. Hau zuzenketa gaur zuek egiteko aukera ere badukazue, noski. Norvegiarekin jarraituko dugu. Gorria, bai? Bai, argi? Bai. Zuzen, atzekalde gorria du, ertz zuria duen gurutze urdina gainean duela. Hori da, bandera osoa. Maltere gorrian jarri duzuen. Argi, bainat? Bai. Nolako bandera da? Ez da txuria eta gorria. Ez dakit, esango nuke gorria eta gurutza txuria. Ego, ez da adrebes. Gorria dauka Maltako banderak? Bai. Bai, horixe. Eta goi ezkerraldeko ertzean dauka, Georgeren gurutzea. Gurutzetxe bat hor. Saudi Arabia berdean kokatu dugu. Hala uste dugu. Bai, eta letra arabiar batzu ditu. Txuria, uste dut. Eski hor, emirerri arabiarrak edo daude, eta ez dakigu, oiegin beti konfunditu edo. Ez dakit. Berdea dauka? Bai, trukakia dator. Ondo pentsatuko dugu. Trukakia, Ez que Yemen. Yemen, Nepal eta Dominikar Errepublika ditugu. Zukalatuko. Aldatzeko aukera trukakia Ez nik erabilita. konfiatu duen igual. Ez que txoen, utze pentsatzen Yemen. Oman eta Yemen. Aldatzen zea. Ja, bai. Ya está. Hola utziko dugu. Hola Intuit utziko dugu. lehenengo anataz egun esan utziko dugu. Hola da. A ver, Zugu trukakirik erabiliko. Anaian intuizioan barkatu odei, baina. Hoi da. Intuizioari jarraituta, ez dugu benetan trukakirik erabiliko? Horia utxik dago, 7.015 euro. Eta Nepal gorrian jarri duzue? Bai. Bainatek argi dauka. Bai? Ikus dezagun? Oso ondo. Yemen eta Dominikar Errepublika. Bi kontzeptu, bi herrialde, bi bandera, 7.015 euro. Jokodan. Dominikar Errepublika gorrian, Bai. nolako bandera da, bainat? Esango nuke, erdian dakala hola gurutze txuri bat, eta gero, diagonetako bi diala urdinak eta beste bi gorriak, baina nago ziur. Dominikar Errepublikako banderak. Hori da Panama. Gorria, darama? Bai. eta azalpen guztiak zuzen eman da, gainera bainat. 7.015 euro ditugu miluzeko zakuan gaur. Zakuaren bila abiatu gara banderekin. Horia, berdea eta gorria gure proposamenak. 7 herrialde eta 6 kokatu ditugu. Trukaki erabiltzeko aukera zegoen be bai, baina ez dugu trukakirik erabili, besteak beste, intuizioei kasu egiteko. Ibon Beñat, damututa ez, zalantzak, Dana dalako eta jazta. Hoi da, erantzundako erantzun dugu, así que, baina ber. Yemenekin zalantzak, Handiak. nolakoa dela, esango zenukete, edo gorria Nik zergaitik. ideik ez. Osea, Ibonek Beñat ideiarik gorria ez. zergaitik. Ez dakit. Hor, eske, Omanekin nasten naiz hor, Omanen ondoan dago, eta Omanekin nasten naiz, baina Omanen are, orain ez dakitzeko uste. Odeik jakingo du akaso. Odeik, Bai, seguro seguro. dakila.
Bueno, zuek bez, zazpitik 6 asmatuta txarto ez, eh? Ez, Eta esan dugu, zazpitik 7 asmatuta, sakua gaur astigarra gara. Sakua gaur gurea nahientzat. A ber, ba. Lehenengo finala, eta behitu ze ondo kokatuta zaudeten sakuaren bila. Bai, Hau gauz, lusatzen zuek. bai, nahitzea. Jode. Zer sentitzen da? Dantzan izateko. Bihotzaka, Bihotza taupadaka. topera, bai. Gorri, bihotza Hoi ere. da. Ba, etxeko guztiak ikusten, ia zer gertatzen den Euskal Herri guztia be bai, ba batera. Geratuko garalako edo sakua banatuko dugulako. 7.915 euro jokoan Miluzen gaur. Yemeneko banderak gorri aldarama. Ibon eta Beñat, ia nahi, estrenekoz gaur finalera iritsi, eta sakua eurentzat 7.415 euro banatu ditugu. Ibon Beñat! Banatu dugu lehenengo Lehenbiziko sakua banatu dugulako, sekulakoa beho behizuela, azte lana, eta segitzea beste lanik ez dago Eskerrik asko txeko guzti ditzen plaza errunkitu gara, haupa zuen! Ibon Lehenbiziko beho Beñat! behizuela. Haupa! Urrego arte!